Ongi etorriak Cyborg Clip saio berrira. Norbait zoriondu edota agurtu nahi duzula? Herrietako kaleetan zehar, ibiliko gara zorionak saltzan, jartzen jentearen artean. Hurbildu zaitez eta hartzazu parte! Ongi etorriak, Oizmendi Telebistako ikusentzule guztiok, gaur eta hemen azten dugu saio berria, bai, denborada berriko saio berria. Azarotik aurrera hemen izango gaituzue, gutxienez maiatzera arte. Egunero nola deitzen da gure saioa? Cyborg Clip! Goizeko 8:30 bederatziretara, eguerdian 12:30 ordu batetara, arratzaldeko 4:30 bostetara, edota prime timean gaueko 8:30 bederatziretara. Nun hobeto Oizmendi Telebistan baino. Eta zertan datzan esango duzue, zeren eta lehen, Cyborgen ordua egiten genuen, koreografi magikoekin, karaoke lehiaketarekin, eta orain buelta erdia eman diogu saioari. Zergaitik zorion agurrak eta bideoklipak herriz herri eta kalez kale joango gara. Urdai bai, Learti bai, Uribe Kosta, toki guztietatik ibiliko gara, zuek hor etxean zaudeten guztiok zorion agurrak zuzenean bidaltzeko, eta nola ez, abesti eta bideoklipak jartzeko. Goazen besterik gabe gaurko saioa aurkeztera. Eta gaurko saioa Bermioko kaleetan zehar egingo dugu. Ea Bermioko biztanleek, jaun-andrek, nori bidaltzen dizkioten zorion agurrak. Besterik gabe, az gaitezan. Kaixo, zuri izena zein je? Urkidi, Alejandro. Apa, Alejandro, galdera baten bitxut, zure ustez Bermion dauen geuzerik politzena, Bermioko herri jendeko zuen geuzerik politzena, zein izango litzateke? Talako mandi. Talako mandie uste de berak, dala, eta jak hemen gauzen eta kamarara Oizmendi Telebisterako norbait agurtu nahi maitasun agurrak bota, zorion ideko zunik lagunen baten edo? Ez. Eta saludetako jenti irido? Danari, bai. Bueno, eta uste duzu danantzako, pirritz eta porrotzen euritanta bat banintz abestizia jarriko txegu orden? Ez dakitxe horikat. Ez dakizu zinen kantie? Ez dakitxe, ez. Bueno, ontsi ikusiko dugu, entzungo dugu, bai, ados? Bueno, Alejandro, mila esker. Bueno, neskamutilok agur, Alejandro, goazen esan bezala, pirritz porrotzu eta marimototzen euri tanta bat banintz. Norentzako? Guztiontzako. Lurrera erortzean salto, ta hodeietara joango nintzateke berriz. Ni euritanta banintz, egingo nuke zure sudurrean txirriz. Lurrera erortzean salto, ta hodeietara joango nintzateke berriz. Bueno, hemen gaude segitzen dugu, jarraitzen dugu Bermion. Andratzue, zelan da zure izena baina? Emili. Bueno, Emili, galdera bat eitzeko da. Zer uste duzu Bermion dagoen geuzerik politzena dela? Dana. Bermio dana polite. Hau da, dana, Emilirentzako Bermio guztizea politxe, baina segur nau, zeu zer guztetan jatxule, besti baino gehiago. Ezin dut esan, nik ez dute la merita tal. La merita talia. Emili, galdera bat, zure bilubantzako, seme alabaintzako,
zorion agurrak, maitasun agurrak botatzerik alduzu. Noreri eskeniko zenioke abesti bet. Neure aizterite, neure zemiri. Lan ditzen dire ba, semi eta iztie? Aiztek. Aiztek, bueno, asko dire. Bego, nebie, la zemie, da. Emili, eta zuk uste duzu politxo pentseta zudala Gatiburen igelak abestize jarriko txagu abesti hori? Nori abesti jo. Zeure aiztintzako eta zeure semientzako. Ez, zeuko abestu ez, jarriko txagu telebizioetik. Bale, ez eukusun da. Familia esker, Emili, bimozutxu. Ez, Oizmendi telebista, klaro, Oizmendi. Ba, harto hori mida ba, Emilik ikusten deu, bai, eskerrik asko, ba, ikusten duzu, Emilik gure fidela da, gure ikusle zintzoa. Hortaz, esan bezala, Emiliren partez bere aizta, bai, segundu bat, bere aizta eta bere semearentzako Gatiburen igelak abestila. Aurrera ba, Gatibu! Salmenta txarra egin zendun harimie diruaren orde zerrukirik ez dozu euki erpiek atara dozu zanien bizio danak atrapeu dozuz zeran urten zeuk jakin gozu eskorpioie ikutute zauz arraina hundizek txikizek handau Zer hori, da azken melodia hau dantzanen, amaitzen goban artien. Zela, uste dabe ez da egize, leixo bat zabalik dago, aukera bat baino ez dago, jefie jefe da patroi patroi, hemen goiki beran nahiak dagoz, diruaren jonki putie, lagun bako eskorpioie, lagunik barik, the more
jarrai dezagun ba, hemen Bermioko. Presa ez nago, Oso labur izango da, oso labur-laburtxue. Bitu ara, zuri izena lehen da bizi. Izena, Javi. Javi, toka jo, nibe, Xabi Ernaz, Javi. Javi, galdera baten berdotzut, zure ustez zer da, zein je Bermioko tokirik edo, gota darrak, jazten ari dira, zeizkigu, etorri nazio, etorri. Zein je zure ustez Bermioko tokirik erakargarrina, zoragarrina, politxena? Lehigo mandazarra. Mandazarra, Txausti, nardi da horrek, atzineko kalik. Atzineko kalik, bueno, jente asko da bilizaten tala dala politxena. Tali, bai, hone, goiko manda, nire bizte guztar, gero. Bertan, bueno. Da, bai. Ulertzekoa da. Bueno, bakoitzak, cada uno barra repasu tierra, está claro, hori izaten dabe. Eta, Javi, norbaiteri sorion agurrak, maitasun agurrak, gorantzizek, botateko zure zen miri lobari. Zeu, itxuk grati, bai, lokala da lagon. Bueno, itxuk irratiaren txako bai, sorion agurrak, gure langilien txako. Da zagoen txako bai. Bueno, gure, esker mila. Bueno, lasai, eskertzen da Javi. Bueno, ikusten duzen bezala, Javik sorion agurrak bidali ditu, baina ez dakigu zea bestirekin. Bator, bueno, hau emongo da datorren astelenetik aurrera, bai, datorren astelenetik aurrera. Hau emongo da goizien, goizeko 8 herrietatik 9 eguerdiko 12 herrietatik ordu batetara, arratzaldeko 4 herrietatik 5 eta gaueko 8 herrietatik 9. Vale, agur. Herrik asko, Javi. Bueno, ikusten duzen bezala, animatu da Ostrabe etortzera, galdetzeko noiz emongo dugun, da hola zube badakizue bide batez, eta Jabirentzako jarriko dugun abestia, Ponikoperus, Kenzazpiren abesti zoragarria. Venga, Kenzazpirekin noizte zaitxut, eta Javi, eta bere talako, bere mandako zarreko jentientzako, esan bezala, Kenzazpi! Ikusten ez diren loturak ez duenak, espero gabean azaldu litezkenak. Ezarri erdiko aingura trabatuak, zauria berbera dugula diotenak. Horrela
Kaixo, zer modu zure izena? Aritz. Apa, Aritz, kaixo. Bueno, galdera bat edo enkuesta txiki bat egiten ari gara, bai, Bermion, zure ustez, zein toki da, zein da Bermioko tokirik erakargarriena politena zure ustez, Atxetaz. Zein? Atxetaz, dau portuen, atxien dau como de piedras así. Baitu. Ondartxa bat da, ondo, aurre, bueno, zigarrotxo bat fumeteko da. Ai, hor pekatuek itzen duzu, pekatuek. Bueno, ba, oie, atxetaz, ikusten duzu, arniz hornitxuta dagoen, ba, portuko atxekaldeko lekua. Han, nahi duzuen, ba, han egongo da. Aritz eta bere adizkidak lagun modun, ba, saludutakoan, dipazeta zenien, Aritz, tal. Bueno, eta, ez dugu, maitxu, oin da, pregunta del corazón, ez bromiera. Oin datorren galderi da, honako hau, zura adizkide bat, zenitarteko bat, familiarren bat, edota lagunen bateri zorionak botateko, maitasun agurrak, ama maite zaitut, edo zeme bat aukot deiten da Natal, eta... Baina, eura, esteri da... Lengu zuriz asko maite dotie da, bai. Abitu. Bueno, eta lista honetatik, ze abesti jarriko zenioke? Euritan eta bane, bueno, hau egin dugu, Adibidez, Euskaraz bizi nahi dut Esnebeltza, edota kupela errekortari. Esnebeltza. Hola, Esnebeltza, hombre, que menos. Bueno, ba, eskerrik asko, ba, esan bezala, Aritzek botatzen dizkio zorion agurrak, Neure neberi. bere nebari, eta ze abiztirekin? Pues... Esnebeltza, bai. Ahí estás! Eskerrik asko, Aritz, kristona zara, esker mile. Ba, badakizue, guazen besterik gabe, urrengo abestiarei paso matera Esnebeltza taldearen abestia. Apai! Gehiago balio du. Milak egiten duten apurbanak, batek egiten duen mila baino. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi du goizean goizik, ez da amets bat nire nahia da baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Egin ginen bizitzaren jabe, nortasuna eta izaera gorde gabe. Kaletan bat egin genuen, elkar maite genuela erakustearren. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi, ta euskaraz bizi naiz. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik ez egiten. Gau eta egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean, mendira joatean, eta oean sartzean. Bueno, hemen gaude ba, jarraitzen dugu ba, Bermioko kaleetan zehar, galderatxu beten bitxut, zure ustez zein je Bermioko tokirik politzena? Hoxe, preguntetako baino izte izan, Oizmendi telebizterako. Txako talie. Bueno, ba, ja, sei galdeketa eginik, ja, sei garrenak bai, tali esan dugu, tali,
kontalie. Eta segaitzik izango litzateke? Ba, dala kontalie, lekori politzena pirnioko neuretzako. Bueno, eta bide batez, jake eskertzen da eta geuaz gelditzu zaren berbetan, guztueko jatzun adibidez, adibide bat jartzeko, kupela taldearen errekortari abestia norbaiti eskaini, hau da, Zorion agurrak, ama, seme alabak edo norbait zenitartekora, familiarteko bat edo eta lagunen bateri, errekortari kupela abestia dedikatzeko norbaiteri? Abestie, bai, arantzantzako. Arantza, nor da arantza ba? Arantzaka baino. Zure aizten bat edo? Ez lagun bet. Lagune. Ondo, berarentzako, arantza tamainorentzako urrengo abestia, esan behar dazu, kupela errekortari. Kupela errekortari. Bakizu, arantza, zurtzako kupela errekortari, endra honen bitartez, esker mila, buimozu. Agur, guazen bai, besterik gabe kupela errekortari abestiarekin, animo! Errekortari, zuei kantari, zaleen goratzarrean, festa bihurtu ditzazuela, zezenaren azerrean. Ze humorea ta adorea, diguzunerako zia, harriturikan zutitxaloka, jarri da jende guzia. Zen mogimentu, dena kontentu, belauniko alazutik, baina ordore geu jarri gera, begira gauden lekutik. Horra, zezen jatorra, herri, bero, ipurdi biztan usten gaituzu aukera eman eskero. Batera kinu, bestera zinu, zezenari zenbait urla, momentu oro ikusi dugu, artista bat zaitu